Zenbat jendek etorri nahi duen Mihiluzen parte hartzera. Segulako itxaron zerrenda daukagu, lehiak idena. Horregatik, jendeak izen ematen dutelako, betiko bidetatik eta, sare sozialak erabilita eta hori guztia, itxaron zerrenda hori pixka bat arintzeko, proposatu nahi dut izen emateko bide alternatibo bat. Bizuma, egin niri, eta zerrendan kopuruaren arabera, egingo duzu pixka bat gora, edo bera. Hori da eurekin daukazun lotura? Akaso bai. Bizum oparo egingo diegulako, Maita Inoari ongi etorri da, Mikote? Dagoeneko, 895 euro irabazi ditugu. 7. saioa gurekin, oraindik ere 20. urrun dagoen arren. Bueno, baina gero ez da gerturo. Ahi ez da? Hori da. Gogora ezagun, 20. saiora iritsiz gero, ala hitzartu genuelako, zuek aurkezleen leku hartuko guk zuena, truke politari egingo dugu. Baina hartarako esan bezala, saio gehiago konkistatu behar dira, gaurko ere. Bizumik ez zean txoni, baina seinale bat izan zinen. Agia da, izen ematekotan zinetela, nirekin kalean topo eginda. Antxon pasatu, kaletik. Kalean ibiliko naiz, topo egiten duzu, izen eman. Baina, ondo, eure biziko lan? Hori antxon da? Seinale bat, segura. Seinale bat, Miluzera etortzeko. Seinale bat naiz. Animo Goikote, zorte hon. Eskerrik asko. Asier Joseba, hau Jangoikoren seinalea izan zen, zuen kasuan. Bueno, AEK-ko lankideak esan dugu. Asier, zuk non? Ni Galdakaon. Galdakaon, Joseba zu? Basaurita Zeberion. Basaurita Zeberion. Eta zenbat ikasle bakoitzak? Nik 17. Buelta hortan. Oso ondo. Eta gero beti ezaten dugun Asier bai, ez da ze garrantzia daukan. Bueno, unietara eta errazagoa dalako eskolaren bitartiz edo euskal honondik iristea, baina ze garrantzitsua dan helduak alfabetatzea bai, hizkuntzan. Behar beharrezkoa. Behar beharrezkoa transmisio lanetarako eta gauza askotarako. Bikote eredugarri bat. Ongi etorri mutilek. Gerri asko. Eta beste bikote eredugarri bat, akaso? Bueno, irakaskuntza kontuak aipatu ditugulako, saioa eta ziortza, ongi etorri. Eskerrik asko. Leioarra saioa, Erromokoa ziortza, eta Leioan bertan betiko ikastolan saioa idazkari lanetan. Idazkari, bai. Naiz eta zuk itzulpen gintza ikasi zenuen. Hori da. Apunteak eta errepasatu ditugu Miluzera etorri aurretik. Askorik ez, ez dute. Izan horregongo da. Ikota lamoan edo euskal lamoan egongo da zerbait. Eta ziortza bestalde Gasteizen, zientzia eskolak ematen. Gaztetxe batean. Hori da, bai. Bazen artean eta... Bai. Sasoiko egon behar baita, irakasitataz gain, fitboxinean ere aritzen zara. Apur bat, bai. Apur bat. Fitboxinean gehiagik ere zaritu, gaindo zirik ere ez genuko behar. Sasoiko, indartxu, gogoz. Etorri, neskak? Eta saio hasi horretik, hori bai ilaski, aipamen berezia gaur publikoari Eskoitzako almen ikastolatik etorri dira, argi, Eskoitzak orain, kosta dauka, behirazio olatua. Wow! Sekulako, Miluzea astera doan! Egingo gara, klasea ez da hau baina zorrotze jarriko gara, puntuak banatzeko unea dalako. Aste parea, Maia Inoa, euskaraz ikasketak eginda zuek? Bai. Unibertsitatean eta be bai? Arazo barik? Oso ondo. Beste batzuk izan ditugulako. Euskaraz ikasteko, bakoitzak bere hizkuntzan ikasteko. Bueno, Euskal Herrian bakarrik ez da gertatzen hau, beste herrialde batzutan be bai. Nordu Maira? Bai. Hartu leku emesedez. Norberen herriko hizkuntzan ikastea posible ez denean, borrelako elkartasun sare batzuk ere lortzen dira. Sareak alde batetik, herrialdeak bestetik. Guazen, denpora. Eskola. Ipar Katalunia. Ez? Seaska. Euskal Herria. Bai. Gain. Gaelskoil. Galizia. Ez, kontuz? Kalandreta. Ipar Katalunia. Kontuz hiru akats. Bresola. Korsika. Lau akats! Hartu lekuen, Mai. Lastima! Seaska, igara Euskal Herrian. Euskal Herrian ondo jokatu dugu. Bresola da Ipar Katalunian, katalan ez, ikasteko aukera ematen duen sare hori. Semente, Galiziakoa, Gaelskoil, gaelikoarekin lotu behar bai genuen, Irlandan, hain zuzen, Kalandreta, Oksitanian, Oksitanierazko eskola sare hori, eta eskola, Korsikan, eskola Korsa izenekoak Euskal Herriko ikastolen eredua hartu du gainera. Sortuta irakaspen hori guztia emateko lau akatsekin. Punturi bat ere ez, lastima!
Jolastu gara apur bat, etzen ariketarik errezena igual, ia gertatzen urrengo pareekin. Bueno, bertsolaritzak osatzen dugu, basaria bertsozaliek, Asier, Bai. Joseba? Bagara. Bat-batekotasun hori zein bidea ematen duen, Batzutak hitz egiten modun egiten dituztelako hemen Nahi historiak gabe. prestatu eta gainera herrimarekin, doinumarekin etorri guztia. Ez da Euskal Herrian gertatzen dan fenomeno bakarra. Nordu maira? Bueno, bat-batean aritzen diren, kantuan aritzen diren sortzaileekin egingo dugu. Jolas, herrialdeekin lotu beharko dituzue, sortzaile hauek, guazten denpora. Troberoa. Kuba. Ez. Palladorea. Kuba. Ez da ere. Glosadorea. Kuba. Puntuz. Kantadoria. Balearrak. Torri, Joseba. Kubatik itzuli gara Patrika gutxik ditugula. Repentistak. Kubako repentistak. Baitira, hori entzuna izango zenuten noiz bait. Repentistak Kuban, regiferoa Galizian, troberoa da Andaluzian, bereziki Granada, Almeria partean kantatzen den disiplina improvisatu hori, paiadoreak gitarra lagunduta Argentinan, hau dira argentinarrak, glosadoreak Balearretan eta kantadoriak Sardinian. Zuek ere improvisatzen hasi gara, baina punturik ez dugu lortu. Bueno, saio hasi hortza ze ondo, utxe egin daztelako ze gertatzen. Eta lehenengo ariketa beti delako, ai ama, ze urduri nau. Nordu maira? Sí. Urduri? Zuez? Saioa edo ondo? Bai, urduri baina bueno. Baina badoa. Ondo. Ziurtza urduritu barik, pareak osatu beharko ditugu. Bai. Azteko egunek alde batetik, guztiz gai ezberdina zuentzat, dagokien kontzeptuarekin lotu beharko, ikusiko zuia zeintzuk. Guazen, denpora. Aukeratu bat, saioa? Esan? Esan? Juebintxoa. Ziortza? Juebintxoa. Oso ondo. Astelena. Pentsiodunak. Ikain. Ostirala. Juduak. Ez? Larun bata. Zinema. Puntuz. Aste artea. Zorte txarra. Vale. Ikain. Ostirala. Etorkizuna. Hori bai. Torri, saioa. Ikain. Ondo. Astelena eta pentsiodunak lehenbizikoan ondo lotu ditugu. Hau zuek, Hori da, txalo bero bat eure ere. Bai. Astelenetan biltzen baitira euren protestak eta aldarrikapenak egiteko. Asteartea eta amairuarekin tokatuko balitzer esanik ez, zorte txarrarekin lotzen da. Asteazkena da zinemara joateko egunik merkeena, ikusleen eguna edo, orduan izaten delako, osteguna, Iruñean, zinbestekoa. Juebintxoa, pintxopoteari ala esaten baitiote, ostirala, Fridays for Future. Etorkizuna, eta, bueno, mundu hobe bat aldarrikatzeko mugimendua, eta larun bata, sabat, juduen egun sainalako hori. Bai. Lau, ondo esatu ditugu, berrogei, beraz! Izilik, ditugu markagailuak. Bai, Ainoa? Jarri ditzagun martxan, edo? Bai, zuek ere izilik, oso hartu lekua. Apa, Ainoa? Eta ea ba, lehenbiziko puntu horiek biltza ditugun. Bizkor, hortxe kontzeptuak. Denbora. Imintzioka... Imintzioka? Markatu. Vale. Ea? Gidaria, zu, gidaria. Ordain dutaxia, ez kontadorea, neurgailua, matrikula, LA, hasiberria, autoeskola, Beraz, bero? autoeskola, Bai? karneta, Gida, imena karneta ondo. Orain bai, margotzekoa. autobusa, antzekoa trena, Bero? antzekoa funikularra, autobusan antzekoa, Bai? aldau, favorez. Bai? Zu, hilda, hilerria, hilkutxa, hilobia, Ez, irakurri ondo? Irakurri ondo? aurra, zu,
erditu. Zu kanpoan, Cesarea. Zu jaumea, aurtzaindegia. Ai! Hartu lekuen! Iloba. Iloba zen, ez ilobia. Ilobiratu dugu. Ai! Bai. Ilobia zen eta tranbia begertu gertu. Ai, tranbia. Garraio bidera Ikerako iritsita, hori. funikularra besan dugu. Tira. Bueno, tranbia ez, baina gida baimena, bai? Bai. Zeo zer, 20 puntu haupan eskak. Oh. Ea, ba, bizkanak amartzartzen dugun, motorra berotuta Asier eta Joseba. Bai, Asier? Bai. Hartu lekua, ba? Goazen? Joseba, erne, Bai. Puntu batzuk biltzen hasi barra dagoelako. Bai edo bai? Ea ba, denbora. Korrikalaria. Petoa. Dorsala. Bai. Pausala, oso ondo. Irakaslea. Margotzekoa da, Hori da? Marrazki bat orduan. Bidea, seinalea, zuaitza, arbola, arsena, Bero, kuneta, Arzena, espaloia ondo. paloia. bai? Bai. Soldata, ordaindu, sosa, irabaziak, propina, dirua da, sentimoa, Ez. beste bat. Pertsona. Planeta, Saturno, eraztuna, Zer da hori? ilargia, Zer da? Bai, Joseba, bota? meteoritoa, Ez. satelitea, Bai. Ai! Vale. ordaindu. Merkealdia. Ropa erosi merkeago. Prezioak Bueno, txikitu egiten bai dira. Txiki, ondo, satelitea. ondo, Bai, Ondo, irurogei Ondo. apustu gabe. Vale. Saioa ziortza, eta aipatu dugu ziortza fitboxingean aritzen dela. Ze egiten da gutxi asko, fitboxingean? Zeiten dan? Bai. Osaku bati... Egurra? bilkak eman. Pam! Bai, Oso eta ondo. kirola, bueno. Bai, Orduan ariketak. imintzioka zuariko zara, akaso? Ba, oso ondo. Aprobetxatu, fitboxingean ikasitako guztia. Bale, ondo ikusi, irakurri, bi mintzoka, bi marrazki, bakoitza zein Ezinbestekoa, dan. Bai. hori da. Eta saioa ere beste aldean, erne noski, hortxe kontzeptuak, denbora. Imintziok hasiko gara. Puskerra. Satorra. Molandera. Usaina. Bai? Kiratza. Zer da hori, saioa? Kaka. Zekitza. Aldatu. Bai, ez dut asmatzen. Venga, bai. Bai, ziortza. Bai. Epa. Epa. Oso ondo. Abdominala. Ai! Ai, bikain! Oso ondo! Ea, marrazten. Bizikleta, motorra, patinetea, buelta, itxulia, Zer da hori? Zer da? Ze ikustezu? kurbak, bidea, Bale, eta zeren bidie? mendi bidea, mendi bizikleta. Torri ziortza! Bide gorri bat? Ai, joder. Bizikletan bidie, torri? Bizikletak, ze bidetan egintzen dira? Bide horrian? Imintzeka de animalia bazen eta usaindune mofeta bat. Bai. Bai. Uzkarra bota duen animali hori, mofeta zen. Bueno, txarto ez, ze estilo abdominalak egiten. Lankideok, saioari barkatu ziortzari jarri alako kontzeptuak eta, Dena ematen duta, imintzaka, oso ondo. Bat, neskako gehi puntu! Vale, alde gitxi. Puntu gitxi bilduta, orain Baina arte. aldea, neskak? Bai. Baina hori hitz eskutu bat asmatuta Ah. errekuperatuko dute. Nordu maira? Mai, hartu lekuen. Hitz eskutuak. Datoz, momentu zatzetik, baina esan dakoa. Hemen puntu asko biltzeko aukera. Sorte hon, denbora. Postrea, Kafea. kartilagoekin, Gelatina. Bai? Opa. kotxea, Autobusa. gidatzeko, Baimena. borobila,
Gurpila. Klaksona? Beste bat? Kurba? Volantea. Bai, Ondo. Herrialdea? Espainia. Arruti? Dinamarka. Vale. Printzipek? Urdina. Arma. Ezpata. Wow, sona. Iupro. Oso ondo hartu lekue, vale. Ondo aurreratu jaskik. Itezkutu batekin, eta birekin, eta mordo batekin. Arruti, nor dugu? Ezagun bat. Zagun bat. Han dago, Dinamarkan? Egontzan. Egon da. Ondo. Eta atzo ikusi genuen. Bai. Ah, begira, zola garri, bejo deola arrutirik eta zui ere bai, 80 puntu. Bueno, arrutin hor da, nire mutilagun oia. Ah, bai, ez da. Toxikoa zena, Imaginatu. txiste bat kontatzen egon Galderaiek garalako. Imaginatu. Argi bili. Ez da kasu, ez da Esan kasu. Kopenhague hobeto hurrengorako. Bueno, ezagun bat. Auskalo. Oso ondo. Itxeskutua, neuk neure buruari barre. Ondo. Horri buruz berbetan egon garalako oso elkarrizketa sakonak ditugu hemen. Bueno, itxeskutua, badue, Joseba Lekura. Seba, Ia baten bat ezagutzen dugun, zegoen lagunen bat, itxeskutuei Ja. esker, jakin nahi dugulako. Ia nola bizi zareten, guazen denpora. Irudia, Arrazia. beste bat, Markoa. barruan, Kamera. egindakoa, Paso. paso. Furgoneta, Sama. kanpokaldean, Maleteroa. berizpea, Gurpila. paso. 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 Kondea, Dracula. beste bat, Erregea. beste bat, Printzea. paso. Kuadrilla, Lagunak. Vale. Hartu leku Joseba. Toldoa, egon da. Toldo bat, furgoneta kanpuen, gerizperako. Gerizperako, bai. Marrazkia. Markesa. Markesa. Kuadrillari eskerrak, laguna sartu data, 20 puntu. Saioa ziortza, zegoen txanda, itxeskutua, zelan banatu dituzue gauzak. Ni joango naiz. Ederto, ziortza duen, Bai, abdominalak egiten Pistak hasi garen ematen, ezkero, bai. jarraitu ezagun. hobeto berbak asmarazten. Hemen hitzekin, ba, ez bada. Ederto, Eskerrak. banaka, saioa iesmatzen ditugun, guazen, denpora. Italia. Pizza. Hiriburua. Roma. Bai. Ondo, Osondo. Paso. Halloween. Mozorroa. Kalabaza. Kalabaza. Banaka. Medikua. Erizaina. Umeak. Pediatra. Vale. Abra. Kadabra. Postaldea. Itxasadarra. Tiroa. Eskopeta. Pistola. Ondo. hori izan da, saioak erantzun baitu, jakinda, ez zela kadabra, baina aukera jarri dazu eta aprobetxatu egin dut. Abra kadabra, oso ondo, bat atxan, irurekin, puntu. Markagailuak, Ondo. ikusi egingo dugu nola dauden momentu estribon berben aurretik. 100 puntu Larrau Lazpeitin. Galdako, Orduña, 80 puntu, 120, Leio Erromon. Vale, alde handirik ez, baina oso garrantzitsuak izango dire, norbere. Berbak eta erreboteak. Erreboteak ere bai. Adigon, Mai, ez eurekin hasi. Lehenengo taula badator, denpora. Bortizki, birarazi garazin. Bortizki zer? Birarazi. Xirurikatu. Lodiera gutxikoa fina arratian. Minarda. Bortizki birarazi garazin. Xirurikatu. Lodiera gutxikoa fina arratian. Malgatsua. Gizonezkoen ankartea. Fariasa. Ekarri, zaraitzun. Eraugi. Satorra, Ainoan.
Sahatxuria. Zirikatu, limurtu. Atxalikatu. Pertsona sortzak beroan. Eta sartu, oso ondo. Ondo, Ainoa. Ondo. Tartean barre pixka bat egiteko aukera izan dugu, Fari Azarekin ere. Bai, eta satorra Ainoan. Bai. Dena, borobin, eta Ainoak sator modura harrapatu ditu. 60 puntu, bikain. Bale, bigarren taula. Eutxi beharko. Bai. Punturen bat lortza modu asko zobeto. Guazen hasier, denpora. Olagarroa barrikan. Amarratxa. Ezer txorierrin. Erbatz. Larrua jo. Adarra sartu. Ipurtarina, Gernikan. Zirrun sarruna. Olagarroa barrikan. Amarratxa, Ezer txorierrin. erbatz, Larrua jo. adarra sartu, Ipurtarina, Gernikan. geraka, Erasoa, Otxandion. zirrun sarruna, Olagarroa barrikan. Saioa. Amarratxa. Erasoa jarraitzara. Zena. Estima, bai, saio harrapatu dugu. Abrakadabra, oso lan zen. Momentu magikoa izan baita. Magia gehiago orain, bazuzen eman 10 puntu. Saioa ziortza eta ez dagunetik abiatu. Hirugarren taula, saioa zagozi. Badator, denpora. Gurpila, Pasaialdean. Matraka. Gurpila, Pasaialdean. Perrilla. Igatua, Zarra, Lizarraga Ergoienen. Narra. Mai, Gurpila, Pasaialdean. Perrilla. Igatua, Zaharra, Lizarraga Ergoienen. Etenga. Gurpila, Pasaialdean. Perrilla. Igatua, Zaharra, Lizarraga Ergoienen. Narra. Asier, Gurpila, Pasaialdean. Berrilla. Igatua, Zaharra, Lizarraga Ergoienen. Matraka. Txalotu, Talo ajo. Aparra, Bitxa. Larra, Sasia. Narra. Indarra, Ganora, Sakanan. patxaloak jo. Taloak jotzea bada. Jo talo batzuk, 50 puntu! Eta zer gertatu da? 160 puntu lehenengo markagailuan, Erraul Azpeitian. 130 bigarrenean, Asier Joseba. Iritsi zarete, 130 saio eta ziortzak zituzten 130 horietara. Aspaldiko partez, desempatea beraz bilu zen, badakizu hemen, bikoteka batuta jokatuko duzuela, Asier eta Joseba elkarrekin alegia saioa eta ziortza aurrez aurre hartuta, lehenbiziko galdera zuentzat, zuzen erantzun da, urrengoa zuentzat, zuzen erantzun da jarraitu egingo genuke, batek zuzen erantzun besteak akatsa egin, zuzen erantzun duena litzateke garaile, ulertuta, ezta? Basier, Joseba, zeuekin hasiko gara. Lehenengo galdera, zein lurraldetan dago Arrazola? Bizkaian. Oso ondo, Bizkaia, zuzena da. Laurreixo. Saioa ziortza. Galdera zuentzat, zein lurraldetan dago Amurrio? Araban. Oso ondo. Aurrera goaz. Mutilek, zein da Japoniako diruaren izena? yen, Jena, zuzena da. Neskak, zein da Txinako diruaren izena? Joana. Aurrera goaz. Mutilek, Nafarroko zein herritan ospatzen da Miguel Indurain sari nagusia? Atarrabian izango. Lizarran da. Ez da zuzena. Saioa ziortza, Gipuzkoako zein herritan ospatzen da Marino Lejarreta klasikoa? Ordizia. Saioa ziortza erantzun bat? Ordizia, bat ez aterren. Ba, ordizia da. Zuzena da. Aurrera zoazte. Txalo, eroz! Hau, desempatea. Eta Asierrek komentzimendu osoz, atarrabia ipatu biok, du. biok. Eta bestea esala. Bai. Bai. Ja, tira, ala gertatzen da. Orain arteko ibilbidea hori bai, polita, oparo izan da, ezta? Milu zen. Gustura egon gara. Gurean, lau saio egin dituzue, 225 euro ere irabazia. Aipatzuek! Eta, gero
dutelako tarterik erabakitzeko honekin zer egin, baina, primizian, diruarekin zer egingo dugun? Rosandirik baskaritxoren bat, parrandaren bat. Bueno, animatuko dugu baten bat, ikasleren bat edo milusera etortzen. Zango diogu, bai. Zeuen partez, eh? Bai, Ekarri bai. zeuen partez, eh? Bai, falta. Eskerrik asko Segi mutile, horretan gau pasuen. gaur, agur! Ikusgarri da, desempatea ikusi berri dugun, eta txaloka hasi zaren etez gero, jarrai dezagun. Ze, badakizu Miluzen txalokiak banatzeko ohitura badugula, hau da, Euskara erdigunera ekartzen duen orori, txalo jotzeko ohitura osasuntxua daukagu. Bai. Kasu honetan, Uruguairi jo behar diogu txalo, gurean Euskal Herrian, ospatu baitugu Elkanoren mundubiraren 500. urte hurrena. Tira, Uruguain ere bai, zestigilu berezi batzuk atera ditu bertako gobernuak, eta hala dio, ni inguratzen lehena. Hori hala idatzita, euskaraz idatzita atera dute zigilu batzuetan, eta hau egin duten ezkero, txalo bero bat! Uruguairi noski! Ondo! Txalo bero bat Uruguairi, eta nork arrantzatu du hau? Nork ikusi du hau? Kike Amonarrizek, Claro, txalo bero bat, claro. gure elkano partikulara baita. Hizkuntzaren itxasoan nabigatuz. Ederto, zerotik hasiko gara, sailkatzea lortuta bineska pariek. Bueno, Maia Inozo, lasai egon zarete, saioa eta ziortza... Tentsioan, Bai, tentsioan egon direlako orain arte. Bale, zerotik hasiko gara, prest? Aurrera egiteko? Hau, eskak. Definizioak beraz, Maia eta Ainoa, txandaka, biok prest? Bai. Bazen, denbora. Plazetan aurkituko duzu alde guztietatik irekia den eraikin hau. Plazetan, frontoia, Ez. kea... Zabatekin, Kea. ondo? Tipakea, Kipakea ez kioskoa. Aizia teknologia mundura eraman duen asmakizuna. Aizia, teknologia mundura. Biak batuta, teknologia eta aizia. Zer da? Badakizu. Kontxola, eguzki hartu ostean emandako kreman ageri den ingelesezko aurrizkia. After. After, osondo. Fruten urari ala deitzen diogu. Zukua. Zukua, bikain. Luis Amalaugarrenak bere gortea zuen tokia. Versalles. Versalles, osondo. Hiri bateko biztanleen berri ematen duen zerrenda. Ronda. Ondo, pertsonengan ontzat hartzen den ezaugarria. Adorea. Ez, ona dena, Onbera. Bueno, bertutea. zer, ondo. Bertutea. Bertutea, bale. Laurekin geratuko gara, bueno, Luisa Amalaugarrena, 15, 16, eta azkena. Bertute gutxi, ja. Eta orain gu, Versalles ikusten, aldango duen, ederto. Lau asmatutan eskak, 40 puntu, Oh. zorrotza gailura. Ondo, saioa ziortza. Ea beste lortzen dugun. Mekanika ulertu da, ezta? Bai. Nik badiot abra, zu diozu. Abra. Eta horrela. Etengabe, saioa zurekin hasita txandaka. Bazen bat, denbora. Dortokek osatzen duten animalia klasea. Narrastia. Osondo, urruneko herrialde batekoa. Bai ziortza? Atzerrikoa, ez... Bai, baina beste modu batera esan da. Urrunekoa, beste nonbaitekoa, guretzako... Urrutikoa, ez. Exotikoa, idatzi baten hitzen multzoa. Idatzi baten hitzen. Idatzi bat, hitzen multzoa, hori da? Testu. Bai, testua. Erraz edo merke lortzen den gauza ona. Erraz, merke. Erraz, merke. Probatu. Haze... Pagotxa! Lan baldintza kaskarrak dituena. Lan baldintza kaskarra dituena. Bai, saioa. Langileria. Bai, baina, nolakoa da? Lan prekarioa. Baina, eskertuta, kritika soziala egin izana. Osondo, bi, neskako 20 puntu. Venga, ziozer, hasi gara lanien. Eroglifikoak gatoz, markagailu horiek betetzeko. Bale, Maia, Ainoa? Erantzuteko prest? Osondo, Ainoagia atxeden nahi zuen, baina ez. Hemen lani jarraitzen dugu. Osondo, venga, lehenengo eroglifikoa. Ondo ikusi badator, denpora. Eibarren erosi dut. Op. Op. Zein hau. Opila. Oso ondo. Oso ondo. Opariari ariaken du. Op. Salvador Illa. Genuen, bai, bueno, Katalunian, sozialisten buru, eta bar, ministro izan dako Espainian bebai, Op Illa. Oso ondo. Pista nahikoa zenuten, opekin hasita, Erto. erantzuna osateko ondo.
Bigarrena nahi zoie? Bai. Denpora, nola duzu izena? Maialen Goiatz. Ez dauke Maialenekin zer ikusik, ez? Ez. Maialen... Ez? Izentea, izente urdina, izen... Ez? Izen ordea, izen... Izente gainean, Zenbat? Bizente. Bi izen... Genituen, Maialen eta Goiatz edo zein izan zitezkeen. Bizente, ederto. Galdetu berriro Ainoa? Ez da sartu. Ez. Seguro? Lastima, Bai. Gertu zinen eta, baina... Bizente... Hirugarren eroglifikoa denfera. Zer nahi duzu, seme? Bieb... Bai? Biebe amaika. A ber, bieb, Bieb... nola dago? Al revés. Amaika al revés. Amaika al revés. Bai, Amaika, aka, bieb, akiam. bieb... Baki, ama. Bieb, baki, ama. Joder. Bieb, ikusten genituen, amaika alderantziz irakurri behar zen, ez da ariketarik errezena, baina... Akiama. Bieb, akiama. Urrengoan, galdetutakoan, erakutsi amari hori. Hau nahi dut. Eta ea zer erantzuten duen. Animo, 21 puntu! Claro, erogleak ez daukalan erreza. Errezegiak dira, zailegiak dira, etxaizki gustatzen zaizkit. Hala dago, Claro. gero gizajoa, Claro. Ez du, bera ere, talarri. Ondo, eroglioa hor niri gustatzen zaidan moduan dator. Bakarnovich. Indartxu. Eurra. Ausart. Saioa ziortza. Lehenengo eroglifikoa denpora. Eztarrian jarriko dut... Karriloa, zer? Karriloa... Hor dau? Zarrean jarriko du? Karrilo ez. Jarrizka, Harry Potter, atzekaren ordez, Bale, karri bai. Karrilo, karrialo, karri... Ez? Bai? Karrilo ez. Lo karri bai. Piezak horregon dira. Bai, karri bada erantzunaren zati dalako. Harry Potter. Bale, atxe, kagaitxik jartzen badugu, karri. Lo, karri, lo karria. Karria? Baina estarrian. Bueno, jar daiteke. Bai, hori, bale. Eta gero esan, abrakadabra! Eta ez zarrian daugat, batean. Itxaron, eta San Blasekue? Bai? Bale. San Blasen txita, bueno, lo karri txuet. Bale, Eroglio berriz ere azerre. nola ba. Gizajoa. San Blasen txekerreten. Venga, bigarrena denpora. Bai pelikula polita, Da, ekaitza, zer da? odeia. Ez. Ekaitza. Ez, bai. Kea, aek. Bale, bai? Bai, pelikula poleta, aek. Eragiketa egin behar dugu? Keari zer? Auspoa, eragin, kea, astindu. Kea ikusten genuen 3 letra eragiketa bat, zegoen A aurrera ekarri. Ake, Akelarre. bai. Bai pelikula polita, akelarre. Ikusi behar da, tarteko nolakoak ateratzen dira lehenengo aldian eta, bueno, Urrengoan errazago izango da. baten bat behar da honelakoak egiteko, gero ja ikusiko dugulako, jolaserako geukede, bueno, egitugulako euskarri berriak. Venga, guazen! Aurrera. Eurra! Hirugarren eroglifikoa denpora. Ez duzu ezer ulertu. Babalore. Bai. Esan? Babalore. Babalorea. Babalorea. Oso Ze gogoz erantzun digun saioak, goz, 3. eroglifikoa. Baba batzuk eta lorea, babalorea. Ederto. Ez nigoen hain ziurre, oza, hain erra zegoen, ez da izango. Aurreko eta pixkat babalore bili garelako. 3. bai! 21 puntu! Entzidun dana eta gero ez da izango. Bai, ondo, bale. Bazen. Saldi biurriekin ere, nahiko lan. Ez du egin. Zarria garbitu, begiak zorroztu. Eta guazen aurrera. Badator lehenbizikoa, denbora. Bere, Ez. handitu, Ez. Jakintza. Ez. gehiago, Ez. Ez. daki, Ez. Geroz. Geroz. Eta gehiago. Eta gehiago. dakizu, Daki. daki, Bai. zuk Ez. zeu, Geroz eta gehiago daki. Jakintza. Ez. Dezakezu. Ez. bere, Ez. zuk, Ez. zeu, Ez. Eta. Eta zeuk ere, zuk ere,
dezakezu jakintza. Horixe falta egun, ezin aurrera jarraitu. Bai, batzutan berbala burroiek ez die, da perrezeko katzeko, Asko dirata. Bai, animo neskak. Bokalak errezagoak. Edo ez. Bai. Ikustagun. Demora. Lagun. Arteko. Eztabaida. Asko. Burutzen. Ez da bu. Ez da bu. Baretzen. Ditu. Berak. Ez, aurretik bokala. Ematen. Baitu. Beti erantzun zuzena. Zuek. Bale. Osondo. Presaka nola egiten garen, Zer rastona. Ez da bu eta. Bu. Baina, ulertzekoa, erabat. 20. saioan hemen jarritakoan, zuek egingo duzu barre. Hombre. Bai? Guazen hau antolatzera, demora. Artikulutik. Ez. 2001. Euskarazko. Euskarazko. 200.000tik. Euskarazko. Artikulutik. Ez. Edizioa. Sortu zen. Ez, edizioa. 2001. Sortu zen. Eta 200.000 artikulutik gora daude. Bale. Osondo. Hola, Harri. Maiek asko daki, nutrizionista da, telikadurari buruz asko daki. Zure kafe marka pasatu behar dira. Bai, ez da? Bai. Gaur ez eta hartu. Ez hartu? Ez. Kafe hartu duzu ba? Tira, urreko esaldia. Bokalak. Lekaleak. Demora, hori da. Euskalki. Ez. Eskula. Ez da esku. Eskaleak. Ez da eska. Eski. Ez da eski. Eskolak. Eskolako. Lanak. Lanak. Eskolako lanak. Gu. Ez, aurretik bokala. Egiten. Lagunduko dizu, baina ez du balio. Bai? Bertako kopiatzerik. Bai, bertiako kopiatzeak. Ez da sartu. Osondo, arrastoa bai. Bale, 60 puntu. Lagun arteko eztabaida asko baretzen ditu, berak ematen baitu beti. Erantzun zuzena, euskarazko edizioa. Adi, 2001 sortu zen, eta 200.000 artikulutik gora daude. Zeri buruz ari gara? Komo mina jokoan? Ikuste baietze. Wikipedia. Wikipedia, ikus dezagun. Oso ondo neskak. Oso ondo. Vale. Claro, orain arte zen. Zemat urteako Santxonek? Honek zemat eukiko dau? 25 bestik, 25, 28. Sartu ara eta ja, ez da bida maitzen da. Ez dakit oso argi badaukadan nik hartu kilurik, Ez? Wikipediakoa? Ba, sortu beharko da. Ibarko dugu. Vale. Denon artean, Wikipedia ala egiten data. Neskak, bikain, oso ondo. Saioa ziortza? Salde biurriak? Bai. Eta oso dira biurriak. Bai. Baina zuek ere bai. Bai, bai. Beraz, ea indarrak neurtu ditugun. Guazen, demora. Elkarren gandik, Ez? Margaritaren Margaritaren. lehengusina. Bai? Oso Ez, Margaritaren lehengusina. Eta biak oso gertu. Lehengusina. Biak, Ez? elkarren gandik ez. Ez, Margaritaren lehengusina. Egoten da? Ez? Margaritaren lehengusina. Ala... Ez? Ai, Jesus. Dira! Da? Ez dago gehiagorik. Da, Ez dugu eta esan. biak alabiak. Ez duzu esan, Ez dugu esan hori. Besterik genuen entzuna inik, Eta ez duzu esan. Nien esango dute, ba? Eta ez? Bokalak? Venga. Demora. Bertako... Bertatik, Tik. bertara. Bertara? Beta gero bokal bat? Bolada. Ez da bo? Bigali. Bildu. Dezakezu. Dezakezu? Baina. Gure. Ez da... Baina gaur egun. Egun? Gehienok. Erosten dugu. Poltsatxotan erosten dugu. Poltsatxoetan erosten dugu. Zer arrastona. Punturik ez digu emango, baina pista batzuk bai, Bai. Gogoan izan orduan. Berreskuratu dugu, indarra, uspoa bai. Aporeskak. Denbora. Zauriak. Ez. Tripako mina. Tripako minez. Minez. Bazara, ez. Zer? Esnatzen bazara. Zauriak Ez. izen... Tripako minez esatzen bazara? Baita Zer? ere... Ez. Lagunduko... Lagunduko dizu. Lagunduko? Zaitu. Zauriak izen baita ere. Segundu batera gabiltz. Apurtxu eta ordenatuta. Isiltasun asko, aukeran. Batek irakurri bestek ikusi zelan osatu. Venga, animo neskak, bagabiltz. Bokalak. Ados? Hai. Demora. Lo. Ez, aurretik bokal bat? Al. Eta.
El. Ez da, Ol. Ez da, o. Ez da, u. Ul. Il. Ile apandegian Ile ez dizute... Ile Apendegietan, ez Bai? dizute. Ez dizute. Eskainiko, baina... Eskainiko baina... Ba, puntu barik geratu behar gara, galdera egin behar dugu komodina jokoan daukagulako, zeri buruz ari gara? Entzun ditugun pista satitxuek eta... Kamomila esango nukenik. Esango zenuke? Bai. Ikus dezagun. Eta asmatu! Kamomila! Bale, komodina behintzat, bai, oso ondo. Bai, kamomila koloreko komodina hortxe. Pipi, bai? Esaten didate, Antxon Teileriak baduela Wikipedian bere artikulua, oso ondo? Eta, zema dut behitu? Ningo postu? Begiratu. 28-29 jartzen omen du. Bietakoa zuzena da. Sokatirala iritsi aurretik. Mai eta inoa, geunda 28 puntutako modina. Saioak eta ziortzak, 40 puntutako modina. Ba, gaur, aberastu egin behar zarete. Sokatiraren bilagoaz. Puntu askorik ez, dantzan jartzeko, baina daudenak jarriko ditugu. Bale, saio ziortza zauek inazeko gara. Erantzuten, azteko prest? Bai. Guazten denpara. Zein forma du wombat baten gorotzak? Karratua. Oso ondo. Maia Inoa, denpora. Nola deitzen zaio doktoretza tesiaren aurkezpenari? Defentsa. Oso ondo. Saioa ziortza, denpora. Zein bidetatik egindako jazarpen sexuala da groomina? Internetetik. Oso ondo. Maia Inoa, denpora. Zein zen Merlin pertsonaia historikoaren ogibidea? Paso. Mago Aztia zen. Zein herrialdetan gertatu zen krabelinen iraultza? Portugalen. Oso ondo. Saioa ziortza, denpora. Frantziako zein elikagai izendatu du UNESCOk gizateriaren ondare material? Burina. Ogia. Nor du Mirari Martiarena bakarrizketalariak saioetako adiskide? Komodina. Idoia, Torregarai. Bueno, elkarrentzat komodin ere badira, Mirari eta Idoia. Erabili dugu komodina, ala hobe, puntua galtzen jarraitu baino, 79 segundo denbora asko aurretik, eta puntu asko zuen markagailuan, Maia Inoa. Eutxi goiarei. Maia Inoa, denpora. Zein garai historikotako hiri antolaketa izan ziren burguak? Erdiaroa. Oso ondo. Saioa ziortza, denpora. Zer darama soinean jantzita aurkantako astoak txapelaz gain? Gabardina. Gabardina. Bale. Asma sortatik, lana errazteko beti ere, hau batez erantzun aldera. Jarraituko dugu, Maia Inoa, denpora. Donostiako zein auzotan dago estazio meteorologikoa? Iramonen. Igeldon, zein da eski estazioetako pista zailenak adierazten dituen kolorea? Beltza. Oso ondo. Saioa ziortza, denpora. Zein ilusionistak lortu zuen askatasunaren estatuaren desagerpena? Paso. David Copperfield, nolakoa zen enperadorearen jantzi berria Hans Christian Andersenen ipuinean? Ikusezina. Oso ondo. Eta soka ere ikusezin bihurtzen ari da. 35 puntu alduta gero. Nagusi, Maia Inoa, eutxi puntuei, komodina ere badaukazue. Neskak, denpora. Noren teoremak hartzen ditu barne, hipotenusa eta katetoak? Pitagoras. Oso ondo. Saioa ziortza, guazen denpora. Zein koloretakoa izan da tradizionalki emakume hinduek kopetan margotzen duten bindia? Gorria. Oso ondo. Maia Inoa, denpora. Nola du izena zientziaren euskal fundazioak? Luiar. Iker Baske, zer itxatxi behar zaio gutun bati helbidera heldadin? Gilua. Oso ondo. Zeilo bat, zeilo bat. Ondo, 24 segundo besterik ez. Eta puntu dantza sekulakoa da, saioa. Ziortza, ea gehiegi galdu gabe, jarraitzen dugun. Neskak, denpora. Zer sortzen da errotan garia eotuta? Irina. Oso ondo. Maia Inoa, denpora. Nor izan zen Taxi Driver filmako gizonezko aktore protagonista? Komodina. Robert De Niro. Eta taxia ere geratu da soka bezalaxe. 16 segundo.
Saioa ziortza. Bai edo bai zuzen erantzun behar dago. Neskak, denpora. Nola dago zorrostasunik ez duen labana? Kamutxa. Bale. Beste alderagoaz, Maili, Ainhoa? Denpora, nola du izena Berritxarrak taldeak 1987an kaleratu zuen diskoak. Bai musikail. Berritxarrak, zein de Iruña hiriko patroia? Fermin. San Saturnino, zein euskarritan jokatzen dute bingoan lehiakideek? Kapela. Kartoian. Kartoina! Bingoan, sokatiran aritu gara. Puntu gutxirekin, baina dantza polita ikusi dugu. Denbora bukatu denerako Mailik eta Ainhoak 122 puntu, saioak eta ziortzak. 48. Baina, ziortza saioa sailkatu gara, etorri gara, aurrera goaz. Bai. Eta aukera berriak izango dira, mil usten, klaro. Azken aldiz. Abra? Abra, ikote bieske! Bai eta Ainhoa! Errutinak berreskuratzen, Sokatira jokatu horrena, finalera heldu ondoren. Eta, heldu, azkenean lau zifren Olimpoa ere konkistatu dugu. 122 puntu gaurkoan eta denera pilatuta 1.027 euro. Txintxino, polita, atsegina da hau. Areagotu litekena, zalantzari gabe. Gaur, zakuan jokoan baititugu 8.606 euro. Ederto! Baure lehiakidek pilatutako dirutzu, gora. Gure zakua gora doa. Eta gero ere gora, munduko tontor handienetara joango gara. Himalaiara. Zakuaren bilagoaz. Munduko gailurrik altuenetara. Joango gara Himalaiara, eremuak 5 edo gutxiago, 6 eta 10 artean, 11tik gora. Aipatuko dizkizuegun Euskal Herriko mendigoizaleak Himalaiako zenbat tontorretara ailegatu diren, asmatzea izango da zuen lana. 5 edo gutxiago, 6 eta 10 artean, 11tik gora. Lehenengo izena, Edurne Pasaban. Zenbat gailur ditu? Asko. 11tik gora. Alberto, Inurretegik? Alberto baita ere asko. Karo, ja, ez dakit. Sentitzet. Ez dakit. Vale. Horrekin zuz deklaratu dugu? Ez. Zebet, hemen? Oan. Eski 10 asko da, Ja. Ez dakit. No ideik ez. Tartien. Venga. Tarteko eremuan. Jarri dugu Juanito Iartzabal. Asko, baita ere, pero eski, claro. Juanito horren beste bai? Ez dakit. Igual da... Ja, oi hartu nageio. Ez dakit. Zonik Juanito gehiago uste, mediatikoa da. Ja. Tarte jarriko nomait. Vale. Tarteko eremuan. Ales Txikon. Ales Txikonek batu batzuk ditu. Zenbat tontor ezberdin. 5 baino gutxiago, 6 10, 11tik gora. 5 baino gutxia, baina ez da gutxi berez. Nik handak erdin jarriko ditu, baina ez dakit. Ja, ez dakit. Ez dakit ez zortu milako ditu. Osa, bakitzen da justu. Ales Txikon, Ze, non jarriko dugu? o erdian nahi bazu erdian. Ez, bost. 5 edo gutxiago. Felipe Uriarte? Bai, zindan. Bost baino gutxiago. Bai. Ja. Agule. Ja, kristona. 5 edo gutxiago. Mikel Zabaltza. Hola, lixtxeko izango tartian da. Nozagit honek ere izen ez ezagun, ez ezagunetan. Bost baino gutxiago. Bai, venga. 5 edo gutxiago. Miriam García Pascual. Mediatikoki ez dakitzen da.
Ez, nik ere jarriko nuke. Eta Alex txikon muitu erdira, alba deu. Bai? Bost edo gutxiago? Ja, bai, Albertok. Zemuz? Nahiko gaizki. 11 gailurretik gora esate baterako, mai esaten zenuen asko dira, 11. Baina asko dira. Edurne pasabaneko baditu, esate baterako, ikus dezagun? Bai, asko dira eta badeitu. 14, eta 14ak igo zituen, lehenengo emakumea bihurtu zen 2010ean, Tolosarra. Mendizale mitikoa, Felipe Uriarte. Munduko gailurrik altuenak bilatzen gabiltz. 5 edo gutxiago, zuzena da? 3 saiakera egin baitzituen Everestera, baina etzen sekula iritsi. Beste 2 8.000-koren tontorrak zapaldu zituen hori bai, Txoiu eta Makalu. 5 edo gutxiago Mikel Zabalzak bebai, zuzena da? Osondo? Eskalatzaile iruindarrak Himalaian 4 8.000-ko igo ditu, eta eskalatzeko hainbat bide ireki ere bai. Beste izen bat ere badaukagu 5 gailur edo gutxiagorekin. Miriam García Pascual, esate baterako, txikon ere hor daukaguta. Miriam García Pascual, 5 edo gutxiago. Bai? Osondo. Himalaiara iritsi zen Tafallarra, baina ez zuen 8.000-korik igo. Indiako Himalaian hiltzen, 26 urte zituela, 1990ean, Meru tontorrean. Trukakia. Txikon erdikoa, o Juan? Alex Txikon, Alberto Iñurrategi, Juanito Iartzabal. Erabiliko dugu, trukakia? Bai. Juanito igual. Eski osapitako batek baila guingo igual. Ez? O ez? Bale, Juanito. Osa, seguruga, noski txikonek egin ditu. Ze zalantza, Magi? Txikono Juanito muitu ez dakigu. Nora? Juanito 11 baino gehiora, eta txikon erdira. 6 amarra. Bai, Erabili egingo dugu trukakia, aukeratu ze izen... Bale. Juanito. Juanito Iartzabal, aldatu egingo dugu. Erdiko eremutik, 11 baino gehiora. 11 baino gehiagora. Babadoa. Gana nahi genituen erdikon jarrita. Ja. 8.606 euro, i hurbilago gauden. Juanito Iartzabal. 11 gora? Osondo. Eskerrak aldatu dugun, 14.000-koak igo zituen, 3. pertsona izan baitzen Gasteiztarra. Alex Txikon, azken aldian, neguen, saiakera egiten, mendi ezberdinetan, 5 edo gutxiago. Zuzena da? Epa! Alex Txikon eta Alberto Iñurrategi 11 gora, mendizale profesionalak horretan dabiltza, oso ondo neskak. Izan handiak bai ditugu, Euskal Mendizaletan, ni luzen ere bai, Magita Inoa, 1027 metroko gailurra konkistatu dugu. Segi dezagun horretan, neskak. Haupa neskak, ze lehiakide bikainak ditugun, eta batez be, ikusten zulotik, ze ikusi bikainak. Haupa zuek, urrengor arte. Horor!